Eskondu nintzanean kontratuan zetorren, letra txikian zetorren, playeruak intokables. Eta voluntario lana da, baina, bueno, gustu aite du lana, inorrek ez gaitu obligatzen. Ez dut, hiru bat aurre atatzeko, lan asko emerda eta orduan, nik uste importantiala, bolundaz dizatia. Ikuste ezu, umeak progresatzen dutela, ikaste dutela, horrelako gauzak betetzi zue. El agradecimiento de los padres y los chavales luego por la calle, Raúl, y eso me gusta, tío, no sé, me da ilusión. Nik pertsonalki, neuretzako voluntariotzarena uste dela jarrera bat. Sentsazioa da hori, behin gutariko batek utzita, ez dago relego bat, eta ematigu sentsazioa galdu indo dela, ez. Alterofilia, zer dago? Inorrik ez ekio. Claro, orduan guk ez ekio, materialik ez ekio. Da gu teknik egiten ginen, da batzu parre ingo baina gala, Eskobak ertenakin. Nik uste, azkenoko 10 urteetan gu lortu duna, Zauzko kirolekarteak emakumeakin, netzako, da gauza ikalagarria. Nahi zutela bultzatu, hor adimen urritasun eta holako egoeretan dauden neska eta mutilak. Eta beti izangoa, saskibaloia berezia beti izangoa, bizitzako momentu gorrenean aurre egiten lagundu zin faktore importantetako bat, dudik gabe saskibaloia izan zen, bai. Pero el secreto para que esto funcione y haya tanta gente, yo creo que es eso, que la gente sienta que forma parte de algo y que al formar parte de algo tiene que dar algo también para que esto siga funcionando. Eta zehose berezia sortzea hemen gauden jendian arten, behin zartezanen hemen ja oso zaila da guztia, eta zehose erratik da, ez? Ez dakigu ze badan, baina hemen barrunt sorte izu zehose, heldu iteizuna.